Egoiztia gobernuz kanpoko erakunde eibartarra 2 hamarkada baino gehiago daramatza giza garapen iraunkorra sarean sustatzen. Oraingo honetan, gizarte eraldaketarako hezkuntza proiektu baten barruan kokatutako ekimen bat antolatu genuen pasaden urriaren 16an. Eibarko udalak eta Kutxa Fundazioaren babesarekin. Segarren urtez jarraian, Unzaga plazara itzuli gara kontsumo arduratsuaren azokarekin. Aurten, 21 erakundek eta gizarte ekonomiko eragilek hartu dute parte eta oso giro polita sortatu da. Eskainitako gitaragoa, anitza eta adin guztietarako zuzenduak izan ziren. Haurrentzako tailerrak, hitzaldiak, erakusketak, batukada. Izan ere, Egoiztiak bidezko merkataritzaren eta kontsumo arduratsuaren aldeko apustua egin du hasiera-hasieratik, hau da duela 2 hamarkada. Sentsibilizazio tailerrak, erakusketak, ikastaroak, lehiaketak eta beste hainbat ekintza antolatuz. Oso eskertuta gaude. Parte hartu zuten eragile guztiei eta plazara gerturatu ziren eibartar guztiei.